Oporraldiaren ostean berriro itzuli gara ohiko jardunetara eta asteartean hasi ginen agenda publikoa Ajurianeko jauregian ospatu zen harrera ekitaldi batekin. Lehendakariak Iker Baskek ekarri dituen, azken 2 urteotan Iker Baskek ekarri dituen ikertzaileak hartu zituen, eta han bai Iker Baskeren zuzendari zientifikoak, bai nik neuk eta bai lehendakariak hitz egin genuen, eta hitz egin genuen batez ere Iker Baskeren jardunaz, Iker Baskeren lanaren ondorioez eta gure autonomia erkidegoan, Euskal Autonomia Erkidegoan aspalditik garatzen ari garen politikez eta politika horien jarraikortasunaz. Gero aukera izan genuen bertan egondako ikertzaile guztiekin eta egoteko eta hitz egiteko, eta halaxe bukatu zen ekitaldia. Eta asteazkenean alde batetik egin genuen IGIMED enpresari bizita bat. Ez da enpresa da kooperatiba, zientzialarien kooperatiba, ikuspuntu horretatik nahiko berezia da. Kooperatiba honetan hidrogel adimentsuak egiten dituzte eta erabilera anitzekoak dira, bai medikuntza zehaztasun handiko medikuntzan eta baita kosmetikan eta eremu desberdinetan. Gaur egun 200 langile dira, 140 doktoreak eta hemendik 3-4 urtera 500 izateko proiektua daukate, oso proiektu erakargarria da. Eta eguerdian, asteazkenean ere bai, ikerketa jardueraren ebaluazioaren inguruko gogoeta egiteko sortu den foro baten azken ekitaldia egin zen, azken bilera egin zen, eta foro horretan lortutako ondorio nagusiak plazaratu ziren eta horren gaineko gogoeta egin genuen. Foro horren lanen ondorioa, hemendik gutxi gorabehera hilabete batera emango dugu argitara, baina orain arteko lana atzo ikusi genuen oso lan garrantzitsua izan dela. Eta horrela, hauxe izan da aste honetan egin ditugun ekitaldi publiko, ia publiko guztiak.